Senide maiteok, jainkoak igande on bat eman deizuela. Aita Santua Frantziskok, zahartzaroari buruz egin izan dituen katekeseietan, txanda, joven liburuari eman dio. Honek ez du, onartzen jainkoari buruzko karikaturarik. Baizik eta gaizkiaren aurrean bere kexua azaltzen du. Jainkoak erantzun diezaion, bere benetako aurpegia erakus dezaiola eskatuz. Eta azkenean, jainkoak erantzuten dio. Baina beti era harrigarrian. Jobi, bere aintza erakusten dio, baina zapaldu gabe, aitzitik, jainkozko xamurtasunez. Jainkoak egiten duen bezala, xamurtasunez. Ezin besteko da liburu honen orriak ongi irakurtzea, aurre iritzi gabe, klitxeak utziz, joven garraixiaren indarra ulertzeko. Ona handia egingo digu bere eskolan sartzeak, dena galdu duenaren mina eta ezintasuna, moralismo hutsaz erantzuteko tentazioa gaindituko dugulako. Liburuaren amaieran, dena galdu duen joven lagunek, luzaroan hitz egin ondoren, azkenean jainkoak hartzen du hitza. Eta honek, Job biziki goraipatzen du. Jainkoaren isiltasunaren atzean, bere xamurtasunaren misterioaz jabetu delako. Jainkoak joven lagunak gaitzesten ditu. Uste zutelako dena zekitela, jainkoaz eta minaz. Eta Jobi, konsolamendua emateko joan zirelarik eskema hutsez erantzun baitzioten. Jainkoak gorde gaitzala, pietismo itxura zale eta arroputzetik. Jainkoak gorde gaitzala, erlijio moralistatik, bete beharretan oinarritzen den erlijiotik. Halako arrotasun puntu bat ematen digun erlijiotik. Eta fariseismo eta itxura zalekeria bultzatzen gaituen sasi fedetik. Horrela dio beraiei jaunak. Sumindua nago zure eta zure bi lagunen aurka, ez baituzuen itaz zuzen hitz egin. Nire zerbitzari Jobek egin duen bezala. Nire zerbitzari Jobek zuen alde erregutuko du, nik haren erregua onartu egingo dut, eta ez zaituztet zuen zentzugabekeriaren arabera zigortuko. Bai, harrigarriak jainkoaren itzoriek, joven itzaldiak ez zirelako bat ere apalak edo arrazoizkoak ustez. Baina jaunarentzako joven haserrea eta protesta guztiz egokiak zirela azaltzen da orain. Ez zuen Jobeko nartu, jainkoa persegitzaile bat denik, ez? Bestelakoa da jainkoa. Eta ordain sari bezala jainkoak ondasun guztiak itzuliko dizkio Jobi. Bere lagun oker horien alde erregutu dezala eskatu ondoren. Joben fede konbertsioa ere gorenera iristen da puntu honetan. Nik badakit nire eskubidearen babeslea bizi dela eta azkenean hautsetatik jasoko nauela. Nire larrua zalau desegin ondoren gorputzik gabe jainkoa ikusiko dut. Neu bai neuk ikusiko dut, ez natzaio arrotz izango. Neure begiez ikusiko dut, bihotza sutan duten ebarnean. Joven liburuaren parabolak aurkezten digu bizitzan hain maiz gertatzen dena. Hau da, pertsona, familia, herri baten gainera froga astunak, jasanezinak etortzen zaizkiela, giza uleziarentzako gehiegizkoak. Askoren egoera dugu hau, denok ezagutu ditugu alako pertsonak. Eta beraien garrasiak ukitu gaitu. Eta eraberean, beraien fedearen sendotasunak harriduraz bete gaitu. Beraien maitasuna isiltasunaren erdian,
bihotzean ditut minosbalutasun larriak dituzten umeen gurasoak, edo gaixotasun luzea pairatzen dutenak, eta haien sendikoak. Eta egoera horiek, gainera maiz, ekonomia egoera zailetan dauden pertsonak. Zama horiek maiz elkartu egiten dira. Pandemia, Ukrainiako gerra. Gehiegikeria horrek alditugu justifikatu historiaren, arrazioltasunaren izenean. Ez, ezin dugu, dio Frantzisko Aita Santuak. Bada biktimaren kexurako halako eskubide bat. Gaizkiaren misterioaren aurrean, jainkoak edozeini ematen diona. Are gehiago, azken finean berak inspiratzen duena. Jende askok pensatzen du, kexua bekatu bat dela. Ezin dela inolaz ere ahotsa altxa jainkoaren aurka olako egoeratan. Protesta, otoitz mota bat da. Ola egiten denean. Aurrek protesta egiten dutelarik, gurasoen atentzioa jasotzeko da. Zuk bihotzean zauri bat, min bat baduzu, egin protesta ere jainkoaren kontra. Jainkoa adi duzu, jainkoa aita duzu. Bera ez da, gure kexuaz izutzen ez. Berak ulertzen gaitu. Baina izan zaitez aske zeure otoitzean. Ez ito zure otoitza eskema jakinetan. Otoitza berezko naturala behar du izan. Semeak aitarekin duen solasa bezalakoa. Jainkoaren hasierako isiltasunak hori bera adierazten du. Jainkoak ez du aurrez aurre, egote horri muzin egiten. Baina hasieran utziko dio semeari barnean duena ateratzen. Jainkoa beti adi. Agian bere begirune eta xamurtasun hori ikasi beharko genuen. Joven fedetik hau ikasi beharko genuen. Entzutez bakarrik ezagutzen zintudan, orain nire begiz ikusi zaitut. Zenbat jendek ibilbide bera ezote du egin. Testigantza hau, adinduen Espainetan oraindik baliotsuago bilakatzen da. 11 gauza ikusi dituzte gure xaharrek. Eta hala ere, guztiz ere, hor zaudete, tinko, bakean, pozik. Eskerrik asko, senide, guzti horrengatik. Igandeon.